Ba, ostirala azaroak 25 dugu, indarkeria matxistan kontrako eguna, eta hori gaitzat hartuta Itze Urkizu kazetariak erreportajea landu du, eta bestetik baita eskualdeko udalek egun horri begira antolatu dituzten ekitaldiak bildu ditugu horri batean. Bestetik, larun batean, 34. Nazioarteko txotxongilo jaialdia hasiko da, 17 herrialdek parte hartuko dute, eta Tolosako hainbat lekutan 17 ikuskizun eskainiko dituzte adin guztietako pertsonentzako. Eta bioaniztasunetik atalean, Jonander Galarragak igel, zapo eta txantxikuen inguruko berri emango digu. Iritzi emaile lanetan berriz hiru emakume izango ditugu, alde batetik Idoia Gereinu eta bestetik Irati Artxuaga eta Mireia Arroka. Azararen 25a Iritzek esan bezala emakumeenganako indarkeriaren aurkako eguna da eta urtereko moduan gaia bereziki landu dugu, aldizkarian gai nagusia izango da eta indarkeria fisikoa edo arazo horren muturreko erantzuna edo fruitua denarren, aurten erabaki dugu indarkeria hortara jaltzeko beste bide batzuk aztertzea, tartean hizkera sexista eta komunikabideek gaia tratatzeko modua. Beraz batetik hizkera sexistaren inguruan ariko da reportajea eta gero pixkat barrua bidea jarriga eta atarian Geronek egindako akatsu batzuk ere plazaratu ditugu, zuzentzeko asmoz.